egunan eta eskerrik asko gaurkoan agurainera etortxagati. Gaur, Euskal Herria Bildutik, gazteon nahi eta beharrak erdigunean jartzen ditugula demostratu nahi dugu. Horain eta etorkizun duin bat bermatzeko beharrezkoa diren politika publikoa, gure gazteek dituzten beharrak, baina gaur bat, azpe, bat azpimarratu nahi dugu. Etxe bizitzaren nahi zuzen. Izan ere, etxe bizitza duin bat gabe, ez dago bizitza proiektu bat garatzeko aukerarik. Eta gureak ez dira soile konpromisoak, gureak ekintzak badira ere. Eta horren adibidea da, agurainen abian jarri dugun bustamante proiektua. Datosen hilabetetan, aguraingo bustamante izeneko jauregian, aloko airu sozialesko amaikatxe bizitza egiteko urratsak emango ditugu. Etxe bizitza hauek, Hogeita mar, hogeita mago surte arteko gazteen zuzenduta egongo dira. Eta pertsona bako gehienez bo urtez bizi ahal izango, du, izango da bertan. Obra lanak urtea maieran astea espero da. Eta datorren urterako etxe bizitza pres egongo liratezke. Egin beharreko lanen inbertsoa milioi bat euro ingurua izatea aurrik da. Eta eusko jolaritzaren diru laguntzaren bidez, finantzatuko litzateke. Proiektu honen helburu nagusiak bi dira. Alde batetik, baliabide ekonomiko eskasa dituzten herriko gazteei emantzipatzeko aukera ematea da. Izan ere, ia ezinezkoa bilakatzen ari da gurainen alokairu merkean etxe bizitza bat topatzea. Eta beste alde batetik, eraikina zapatari dagoenez, aguraingo alde zarrea suspertsea ere bilatzen da. Etxe bizitza bakoitzak eusagarri ezberdinak izango ditu. Eta, eta, eta gune haman komunak izango dituzte. Bestea beste, garbitokia edo lorategiak. Elbarri entxat egokitutako etxe bat ere egongo da. Oraindik dik, behin betiko presioa finkaturik ere ez, e, ez badaude ere. Bizilagun bakoitzak bere etxeak dituen logela kopuruaren eta norberaren diru sarreren arabera alokairua ordainduko du. Gauza horrela, logela bateko alokairua eunda berroita mar, eta irure eunda berroita mar euro bitartekoa izango da alokatzaiaaren errentaren arabera gutxi gora bera. Eta bilo gela dutenek, ordea, eunda alaro eta berre onda hoi euro bitartean balioko dute. Agurain eta gainontzeko herria biziri nahi baditugu, ezinbestean horrelako ekimenak jarri beharko ditugu. Hori da, hartzen dugun kompromisoa.